Egunon, aipamen batekin hasiko naiz, joan den astean hemen ginuen delako Pedro Sánchez bat, gobernamendu burua, eta halako hitzak izan zituen idatzi urrezko erregistruan Euskaltzaindian. Euskarak iraganaldia aberatsa izan balin badu, adian aberatsago duke bere etorkizuna, espainolez esan da. Nik uste dut hitz ederrak direla eta aplikatu nahi dizkiot Atlasari. Adolfo Arregitak aipatu duen bezala historioa badu Atlasak, usta diorria eta uste dut memento ona dela, baldintzak onak direla programazio eder berri baten editeko. Proposamen guziak gain giroki aipatuko ditut, luzea litateleakoz bestenez. Lehen biziko hori da Baionako untzia katedralan daroena, konparatzen dudana gure Atlasarekin, adian ez dela joando aldezruaze. Serida, Adolfo aipatu duena, unen beste galdera, ez dakiru ere zonbat ordu, 4.000, 5.000, esaten didate, eta gero oso luzea da. Gelditzen dena da, antolatua da, informatizatua da, astapenetik. Dena ez da tratatua izan. Tratatua izan dena da, gehienik mapetara joan dena. Mapetara joaten ez dena asko da, eta bereziki badira grabaketa batzu lo daudenak, oso ondi konserbatuta bada lo, ez baita dena transkribatua izan. Anitzetan galdera bat egiten da, Atlasa zertarako, eta askok erantzuna badute deusetarako. Nik horri erantzuten dut egia da, latza dela, fortaleza bat dela, zerbero anitz, zaila dela sartzea, datuak brutuak batutik urrun. Nik uste dut bestalde datu bilduma handia dela, gigantea da, astapenetik antolatua, eta azken urteotan soziolinguistikak aipatzen dituen gauzak astapenetik ez zituen asmatzen ahal, baina alere arlo hori uni ere erantzunak ematen ditu edo bederen ikerketa egiteko bidea. Beaz, nun nago, bai, Atlasa zer da tresna bat dialektologian erabiltzeko. Alde batetik, ahozkotasuna badu bere pisua. Guk biltzen duguna da ahoz. Eta ez da atxular, ez atxara. Ondarruko arrantzalea kontuan hartzen dugu edo nun nahiko hartzaina. Eta atxular usten dugu iztegian. Inkesta gintzaren pisua ere haundia da, hori da egin duguna, baditu bere baldintzak, komunikazio pribatua izan da, ni hemen inkesta egilea eta parean lekuko bat, mintzokide ezaguna da, ez da idatziz bezala, bada afekt handia, egoera batean errotua da, presentzia bada, elkarre eragin handia bada, elkarrizketa bada, eta diskursoa bat-batekoa da. Ez dute demorarik izan, beharrik idazteko eta gutun batzuen bitartez egiteko, ataz batzuetan bezala, egin duten bezala. Arreologia detzen dut, eremua hori dela konzeptu oso handia dialektologian, baina baita ere kontinuum, hori aipatua izan da, guk ikusten duguna aldatzen direla gauzak, baina alako sistema baten barruan, euskararen sisteman gure kasuan. Eta uste dut hori, Atlasak bere datuetin lan egiten du, baina dialektologia konparatista da, konparatzen du izkera bat auzoekin, ni konparatzen dut lehen kursu hitzarekin, lehen kursu zer da, ez balin baduzu kursiak ez balituzu, beti erlatiboa da, behar da, egoera batean izan. Eta izkerekin ere gauza bera gertatzen da. Kontinuum bada, edo forma fonetikoa, nola aldatzen den emeti, badira asko ikertu da hori, Europan, eta jo bada forma ere adieraziarena
Erren edut, signifikatua deitzen baita, nola kanbiatzen den ere zentzua. Etxempluak emango ditut. Nun naro, txeri da, otoi, ordean, korpusaren helburua zoin da. Alde batetik, hipotesia teorikoak egitea informatzen ditu, balioztatzen du edo ez. Joaten ez, korpus baten ikustera, egia ote da. Eta informazioa biltzen du, balin bada, 5.000 ordutan ez balin bada, ez da inoiz agertuko den, gertalitake, eta fenomeno batzuen existentzia erakusten dut, ea erregulartasun batzu badiren, ene isartuko lege fonetikoen balioan, eta badut iz barbaro bat, serendipitatea, eta hori zer da zerbait atxematen duzu bilatzen ez duzulait. Baina, ariztira, arere, ondioka bezala, perretxiko bezala, ibiltzen, alere. Eta batzutan agertzen zauzu, pentsatzen ez duzun tokian. Eta hori korpusean agertzen da. Gero ez du denborarek izateko, fonetikan eman dezan, nik erreten dut, mendiz joan naiz, mendiz joan. Baina eskola ondi darkien batek, ez du horrela esaten iparaldean, erreten dut, mendiz joan niz. Jo erreten du kontekstu untan. Ez dut bilatu, baina korpusean badaro. Mapara ez doa, leku tipia delakotz. Hori detzen dut delako izen horrekin. Bi etxemplu emango ditut. Zeren bada ere, alako ez konflikto, baina korpusaren eta atlasaren artean zer. Gure kasuan atlasak egiten du korpusa ere. Korpus untxalaz etortzen da zuzen bidetik, korpus juriz, antolatu da eta ez da baterik bilduma. Espainian eman dezan, gaztelerari buruz, bada korpus famatu bat, koser, hemen Pilar Garzamutonek eta gero Inez Fernandez Ordonez, beti trompatzen naiz izenarekin, idazten dute hortaz, eta askotan erraiten dute, atlasak atxematen ez duena, korpusak horren berri eman ezakeela. Parentesis bat, etxemplu gisa ematen dute, Eskual herrian, hemen espainolez egiten da leizmo. Le llamo a Pilar, omen ez dela esan behar. Hemen hola esaten da, eta hori atlasak, hando atlasak, ez dute altsatu, baina korpusak bai. Gure kasuan hori gertatzen da ere bai. Galdera batean bilatzen ginuna ez, baina korpusean badan nunbait. Ordean, Fernandezek erraiten duena da, ezkontza polita izan dela korpusaren eta zerraren arteko eta atlasaren arteko lana. Kampoan ere badira, hemen zan Korsedan bada Banque de Données de la Langue Corse, gero bada Trésor de la Langue Occitane, izena antzidut inglesez sintaktik zerbait RBR-etan ere bada atlas sintaktiko bat, eta hor asko bildu dute, leheni galderaka du bezala eta jo teksto libroak. Interesta dintzan, gauza batez, arro balin bada naiz, inposatu nuen, interesta egitea ez galdera eta erantzuna. Tekstuak ere bai, eta frora da hemen badaulet dela tekstuak. Lana luzatzen du, baina nozez kalitatea ez da tipiaroa izan. Ordean, etxemplu gisa hartuko du, behaz, bi hartu ditut. Pilar Garzamutonek nunbait aipatzen du, si el DRAE, el diccionario de la Real Academia Española, utilizase los atlas lingüísticos. Quiere decir que no, ez ditula baliatzen. Eta hartzen du etxemplu bat lagueña. Berba ez dakuzue, beste nun bat, Sabadeño deitzen dute, da embutido bat. Janari zerbait. Eta hori agertzen zen, Aragoiko datu gisa. Eta berak erakusten du atlas gintzari esker, hitz horren erremua askoz handiagoa dela. Mapa ez dut ekarri. Atlas gintzat zuzentzen du historiak bere, zeren historiak xerroze ipatuko zuen hando atxulak bat, ez da asko mintzatzen, enozez, goeñaz, eta izango zuen lekukotasun bat edo bi, eta ez beste. Eta alde hortatik atlas gintzak, hemen ere bai, enozez, nunda Miriam, bai. Zera, histeria aberazten aldu. Beste etxemplu bat, adurzen dut ementit, eta Marie-José Stefanaggi d'Albera, Korseran ibiltzen dena,
Atlasa egin hain zin, lebadura, legamia edo altxagarria, horre hori aiteko, bazuten izbat, rnuime, ene korzerako hizkuntzan. Bon. Eta rnuime filologuek del latin nutrimen, janarria. Baina korzerako atlasak eratesten du, badirela pila bat hitz diferente, eta azkenean, eta lekuko batek erraten dio, bara, hori da berriztatzeko, aste batetik bestera, horia, baliatzen zen horre, pasta hori. Eta azkenean, viene de renovar, gauza berriztatzeko. Atlasak, frodatzen du gauza bat, lehen, bestenez ezin zena ikusi. Eta uste dut, gure eta soan ere, zerbait, hola, gertatuko dela, espaniz trompatzen. Eman dut, pixka bat lotua Pilarrek erakutsi du eremua. Enesemeari galdein diot zerbait editia. Guk baduru el rio Uhaitz. Siberuan, belzez erakusten dut, ikusten duzu bospasei herritan erraiten dela Uhaitz, Urdaiz, torrente, handi da. Burzie, duela 100 urte ebili zen, eta ikusten duzu duela 100 urte Uhaitz, ez dela bakarrik siberutarrez erraiten eskuin, badira beste herri batzutan, eta militarra izan gabe ikusten dut izan dela eremuaren tipitze, murritze bat azken denboretan. Pilarrek erakusten duena edatzen dela, nik hemen erakusten dut nola tipitzen den izbat, eta seurniz, haren onduan, haren ordez, sortu dela erreka edo ura handi edo ez dakit. Atlasa izaiten alda ito bat enetako alderdi hartaik. Bestia da El Milano. El Milano zerrendapitetea dela eta goian ikusten baduzu Bardozen mu-lu. Idatzia da mulu, mu-lu. Del latin milbanus. Eta Bardozen ez da siberuan super, hiper siberotarra da. Zena egiten dute L, latinez bezala, ez R, eta egiten dute U, siberotarrak egiten ez duena. El miru, miru. Denetan ikusten da miru. Hemen, han, Gipuzkoan ere bai. Eta aldiz berdez, ulaintxa eta ilaintxa. Kasualitatez, Michelena jaunak, bere fonetika historika baskan, erreten du. Ilaintxa puede ser que se ha perdido una labial inicial. Aski da realitia, Michelena. Eta ikusten bali baduzu tipi domintxinen, ez ikusten duzun ulaintxa eta ilaintxa, herri batean bada 1000 aintxa. Horret frodatzen du, ilaintxa lotua dela miruarekin. Eta hori ez genuen pentsatzen, astapenetik, mapak begien antzinean ematen dauku. Hori guai alzatu dut, bene kasu anitzetan interesgarri dela uste dut. Orduan, etxeko lanak ere baditut, hori da, miru, ikusten dut. Eta ilantxa, Michelenak erreten du, hoien hartak esaten du, ilantxa. Eta guk bildu dugu bai ilantx, bai ulantx. Eta dudarira be, asimilazioa dela eta berriaro da ilantxa baino. Horrek erakusten du, eremua ikusten du, eremua da, bada eremua da denboraren proiektzio bat. Beraz, diakronia eta sinkronia ezaguna den bezala agertzen direla bietan. Etxeko, hori da. Hemen bada belzez, hori da elgabilan, lepervier, belatxa. Nunbait esaten dute azpeitia inguruan, hori da karitatea. Eta lekukoak bera esaten du, karitate gutxiunak, elgabilan. Eta zer ertatzen da, ikusten da auzoko formekin, que viene de gabilan. Ez da karitate, gero izan da paronimia, bada jarri ikusten da gabilan kaprin, RD, eta hori fonetikan biltzen den jendeak esplikatuko du, gut datuak ematen ditugu. Belatxa eta hori apart. Uste du behaz, laguntzen duela unek. Etxemplua, behaz, erromanistek eskorat jakin gabe,
denbora baute ikusteko, de rata raton, mila forma daudela eta arbola egin ditate. Gauza bera, latinetik etorzen ezten hitzarekin, la hormira baditulu, hogei eta bost forma, beti irusilaba, txe, zero, i, naur, naurri, naurdi, posible da arbola egitea. Nene izazki aditua fonetika historikoa, ma pentsatzen dut harrikita ona dela eta atlazat ematen duela. Hor pixka bat komplikatua da, hemen erakutsi nahi dut, aldatzen dela ez dela forma fonikoa. Baizik eta motivazioa deitzen dena. Zergatik ote espantapajaroz. Bueno, bai, bada txoriz, uarri, jagola, baina. Ni abiatu niz, esanez, Nafarroan, Siberoan, kuso, kuso. Ataun inguruan, kukuso. Eta Bizkaian, kuso, txuso. Beaz, espantapajaro da la pulga. La pulga. Zergatik ez dakit. La pulga balin bada, izango da insekto bat, eta onduan baduzu kuku, mamu, mozorro, marita, insekto guzian. Marita da, iparaldian, gizon bat emazte diauntzitan ibiltzen dena, ez da beste zerbait. Eta txori malo, uste nuen, malo para los txoriz. No, malo da, barbalot, insekto, ataunak esaten du, un insecto nocturno maléfico. Beaz, denetan, naiz, hitza oso diferente den, ikusten da, badela batasun bat nunbait, bederen motivazioaren aldetik. Hori da, gauza bera. Horrean, ea gaurkotu behar den. Nik uste dut, ikasi dut izbat Miriamen esana, friendly, nire anglesak. Esan edut, bildutatu datu guziak, konsultagarria go izan behar direla. Bai idatzizkoak, bai hauzkoak. Ez da guztiz horrela, en ustez. Transkribatu ez diren soinuak eta editeko dira. Luze da. Gero, orduan, ordenatu behar da, ea osoaren arabera. Guai editen da liburuka. Bai? Orduan, konsulta berri batzu kreatu behar dira, salkapen egin behar dira, eta hor bada lan bat, lan gure taldean behar bada egin behar ez dena, edit dutena delako tezok hortan, edo zoin hitz batek badu beti bere lema, eta alaz bere etimuia. Eta ordean alderbez ari naiz, zer da hori, zertaz etortzen da, nuntik etortzen da, posible da hori itea. Eta behaz, indizak eta behar da ahaltsua izan. Xeri da, tratamendu berria esan nahi dut zer den, ordean, lehenik osagarrietan, osagarria deitzen ditut, salto hori, Jona? Zer dira ez datuak, evangenepen arabera, gu jendeare izaten duzu, hau nola deitzen duzu, bizen. Eta ondutik, plausible diren hitza proposatzen. Eta berat esaten du, bai ez. Ni proposatzen dut, zaila izan da iztegi gileentzat, ezezko datu hoien tratamendua editea ez baita edina izan. Edin dugu itxuki sobera komplikatua mementoko mapat lehenik. Orduan, ni konparatzen dut, ez dakit hausuman ezautzen duzuen lexikografian edo Corben eta Cassilia, variazioa kontuan hartzea iztegietan. Beaz, hitz bat proposatzen du, sukarro, zer da sokarro, ez dakit iztegiak egiten du. Sokarro entzun du ez dakit zer den. Nun jatopikoa, hitza nun bildu den. Gero eman ezan galiten dut, zut esperar aidurunaro. Eta bea esaten duzu, bea ez. Bea enetako eskutsar. Kontuz, deklaratiboa da, lekukoak esaten duena, berbada ez da egia, guri izanen da, joite ikustera egia den. Edo hori Martinan esaten da.
behar ba, eta ez. Bada beste xerida, behaz, ondokoa, bada alderdi diafrekuentziala bakta hitza. Hitz hori seskezi ez dizuru erarten. Egan nahi du beret esaten dutela. Duri da joitia ikustera, ea frekuentzia handia duen, ala ez, iztedian ere importanta da, gero batuaren aldetik eman ezan. Berezia ere bai, diateknikoa deitzen dut, egan nahi dut, ardi bat bada zerratuta, hemen daruru bezala zerratuta ez, hortzik ez dure jaro egiten, hori da zerratu hitz teknikoa, edo hortzik ez du ezartzen, eta ezarri hitz teknikoa da. Eta hori sartzen dut beste sail batean iztegiak egiten aldu. Gero, hor pixka bat, plantakoa ezarri dut, behar bezalakoa, diakonotatiboa, gane dut, ume edindu. Zoendako behar bada ume edinda oso polita da. Bestalian, emazte andre bati hori egaitea, iraingarri da. Ezin dut esplikatu zeratik. Gane dut, konotazioaren altit, itxusi da. Ze zorro dautan, oso gozer. Iztegi batean unen marka eman behar dute eta proposatzen dute egitea. Gero, ondietorria den ala ez hitza hori dia interatzailea. Horien, batzutan falsoa da, Guk gambera egiten dugu, ez da eskoa hori, gela arren behar da. Ez da huartzen gela latina dela ere, berdin da. Juzgatzen dituzte gauzak eta gero aipatuko dut. Eta azkena diamesikoa da, nola hitz egiten duten, eta ez duzu ulertu, errepikatzen dute zuk ulertzeko moduan, eta rumbinaz ez da ditzen da, rumbihar naz, hola komprentzen dut, baina ez da berdin. Edo dut ihoi siberotarraz, ihoi egiten dugu, idazten dugu, erori, eta batzuta, berriz ezartzen. Uste dut horrekin, zaude, xerida, posibilitateela eta interesa baduela Waiko batuarekin. Egan nahi dut, gure lekukoek ebaluatzen dute bere mintzatzeko manera eta are gehiago besterena. Betiko klitxeak, han hitz guziak jaten, dena jaten dabe, eta zeizak. Baina posible da ene ustez, hortaz lan egitea. Oharrak badira, hasti da apuntatzea. Eta ikusi behar da, zein da fenomeno gehien ebalueketa baiezkorra edo ez eragiten duena. Ahostera da, han egiten dugunet, leizti, frantzese bezala. Jota ezin diasana egiten dugunet, ez du jauna esaten. Edo maileru gehieri, bentaine eta baio. Horien, badira klitxeak, urgun arru egiten dira. Eta gero, zein dira emandako arrazoinak ebaluaketa egiteko. Eta anitzetan, hor badira, ez direla mintzatzen lehen bezala, badela dekadentzia bat, hezkuntzan ere bai, edo estetikoaren kontra joiten dela, eskualdun guzien berdin izin behar dutela, ez dela ondi alde egitea, eta B maileko dienden ezaurarria dela, eta milako, eta hor bada gauza bat eno ustez, ikertu behar litakeena, gaur ere badu enetako bere pisoa, euskalki guziek, edo euskalkiaren arabera, diendet ez dute indar bera egiten behar batuari buruz. Eta hori nolazbait egiten dute. Bidenet aipatu baitu hor, ez dela askien zuten bizkaiera, edo siberotarra, eta bada zerbait, distantzia linguistikoa objektiboki urrunago delait, normala da, batuari buruz joiteko urrats handiagoa izaitia lorgantekar egin gabe. Eta eno ustez, oharrak egiten dituzte hortaz jendeek, eta balio luke hortaz mintzatzea naiz etzen astapenean atlasaren helburua eta orduan labof norotezen ez dinatien ez eta ere Bourdieu. Bourdieu aipatzen du la etzis korporel, gorputzaren etzia. Gane dut, hitz egiten delaik, nire bai, gorputza ere mintzo da, azentoa, indarra, diarioa, eta hor ere ebaluak eta bat, hori egitano bada, ez da egan behar, ditua bezala mintzatzen da, duzet itentu, nahi, paralean. Edo gorputza ez dauka,
hau aldiz izlarri da. Ez dute horrela erraiten, baina ene ustez, interesgarritate hortaz lan egitea. Uoiko batua dela eta. Xerida, zer dira osagarriak, lastertanoa, Barta. Osagarria da hitz bat, bildu duguna, mapara ez duena. Nola deitzen duzu latrutxa, arrainkari amurrain. Ni amurraina harrapatzen dut alako insektu tipi bat, arri azpian, zertadu deitzen da. Zertadu behin entzuten dut, osagarri, ez du mapa egiten. Frantsesez, portoboa, hemen ez da nola deitzen den. Edo, fonetikan berdin, fenomeno bat behin entzuten dut, martatzen dut. Ordan, komplikatua da, eta behezetik gure hiztegi edileentzat zaila izan da definizioa. Definizioa bada, lekukoak ematen duena, aktualizatua, nik detzen diot, eta hiztegiat nola errenen duen. Estela batuaren definizioa izan do, seurazki. Nik uste dut, arret, lekukoak eman duen glosa importanta dela. Badira ereduak kanpoan, Chambon irakurri behar da, daizto da, baina interesgarri da. Bada glosser de patua de la Suisse romande, hartu dut, eman ezan kaminot, inatik edo hartu duena amikuseko euskaraz, edo bada beste kamino bat luzaiden, ez da ditzen bat hitz dituen, baina dut baduru horren beste, edo astoz dio herrian hitzetan. Ez da normal dut ez egitea, arrazoin dute eta egitea. Baina dut hori lo ustea ez da hondi. Beraz hori osagarrietan sartzen da, letzikoa degenik ez bakarrik. Gero, gramatika, Adolfot zuzen aipatu du gramatika, nik hemen aipatzen dut, tekstuak baditugu. Nik erreten dut, zer egiten du narrazio batean, zein da plus hori, egiten baitu tekstu bat, ez dela bakarrik esan aldien justapozizioa. Zer egiten ematen jo koherentzia, xarrolos egiten dut. Badira kohesio markatzaileak, hitzak, bai, white, ora, konektarailuak eta gero adberbio zein nola erran kuadrotzaileak, eta uste dut gramatika horren arabera ere gure tekstuak ematen dutela material ona. Gero, fraseologia bat zer den forma izoztuta. Esaten duzu gauza bat, izin duzu aldatu. Nik esaten dut, gatu honet badu beste bustanik. Hai gato encerrado eta hile handi zu roxa. Zerrote da aman komun eta bildu dituru anitz. Indezak eta egin behar da, train bat galdu genuen, hor bada Manuel González eta antzinuen egin duen artikulua geolinguistikan, eman ezan, metaforak, kolokazioak, esaerak. Eta hor bada problema gardentasuna, erran edu batzutan ez da ulertzen zer den. Erreten delaik, aserria idantzai artean, erran edu asarretu zela. Zuzu komprenitzen, ez baduzu entzun. Baina amabostaldiz sartu dut, ez daki zeinen dugun horrekin, baina enostez, izteri on batean sartu behar litate. Gero Barta ondokoak, oai maparintza, duziz bezera bat. Maparintza egiten alduen eskun bezala, erantzun guziak eta horkonpon, zeratik ez. Guk arrakasta izan du, baina astapenean fusilatu gintuzten, hautatu ginuen sistema hori, antza duten hitzak eremu batean, eta ikusten da ez dela anabasarit. Bada zikiru erdian, desikitatu, eta bada ahari, harrito, bi, mapa gehienetan ordena adertzen da, eta gure mapa dintzat, badu. Bera, gure mapa dintzat badu dinosaurio baten adina. Denbora ordu da darkotzeko. Orduan, puntuz puntuko mapat ez dinituen egiten, batzutan beharrezkoa da. Lehen milaintza, galdua balin badakon ilaintza ez da ikusten behar da, edin. Ordean, mapat loropetuak da gradazio bat, fenomeno bat, eta ikusten duzu belz, ezain belz, gris, ez da ezer. Mapa laguntzaileak, erliebea, mendiak, errekak, mapa mura historikoak, ez dugu atlazean. Ez da normal, dago sisteman ez da ezer. Dorkotze erreza, sakona, lema bakoitzaren eremua, leheneak utzi dauzut artitz biderenek egin duela. Nunda huaitz, pum,
aderzena. Ezen duru egin gure atazarekin mementoto. Dinosaurioa aipatu dut hortan. Aldrebestu mapat ere bai. Egan nahi dut, aldrebes da, zer da zuretzat ganbera? Habitazioan, no, desban, no. Hori ezin duru egin mementoko eta anuzez interesgarri dela. Mapa komunikatiboa, hori dudan beti badana urdina, ez da ezagutzen duzun Europako mapa bat, datu pila bat biltzen eta hemen eskualerrian ezagri zituen alambreak. Eta hemen duet gero horren kontra sortu zuten Arko Atlantikoa, indar. Uste dut mapak asko erraten duela gizarte bati buruz eta mapa dialektometrikoak, ordean hemen bada abasolo lagundu nau, artitzere bai, eta mapen tipologia baitoa ez da egite hemen den, mapetan agertzen dira modelo tipo batzu ea hori automatizatzen aldurun. Ordean, etxemplua, artizet hartu du Boursier, eta hartu ditu erantzun guziat, maileru ez maileru, eman ezan pean, joeten naiz norbaiten gana, hori esuara da. Baina laugarrena edo ahate de latin anatem el pato, mailerua. Eta hori edinez, kumulatzen du, eta agertzen da urdinez, maileru gehien daukan zera. Berbada falsua da, baina enetako sorpresa da, ez dela Suberua ateatzen. Basen afarroa da, korredore bat, maileru asko, erakusten duena, eta gero kostalian. Ez da ezer, erun bat, behar du, egiteko, ene ustez politalitate hortan hartzia, mapa kumulatiboa deitzen dena. Gero aurreko txearekin egin nuena, bera ibiltzen da askoz gehiago dialektometrian, dena biltzen eta hor ikusten dugu Boursier iparaldean. Zer gertatzen da, ene sartuko dialektometriaren alde edo ez, arbola egiten duzu eta nun muzten duzun eta dialektuen eremua aldatzen da. Goian, badira hiru, Siberua tinko, ez da mugitzen, Navarre oriental delako Buenapartera eta dero Navarro Laburden, Lafitena. Behera joeten baniz ikusten dut Siberua ez dela aldatzen eta aliz Basen-Nafarroan agertzen dela bi Basen-Nafartarren arteko zera. Eta hori dialektometriak erakusten du, guai, hemen, kaminot, soazot, nola deitzen da, abaitoak, eta historiaren aldetik, bilatzen baitute nolakoa izan den, uste dut laguntza emaiten da aldola, zeren gaur ikusten dugunak badu eragina, izan du iraraldi baten, historio baten eragina. Ondotik, eta hor, abai, hor, erakutsi nahi du pixka bat beltz, artitzez egin duena, bada herri tipi bat lohitzun, ez dori bane lohitzun. Ikusten da lohitzun mugan dela Siberuarekin. Eta, guai, ez dut interneten, horren berri ematen aldut eskema baten arabera. Jona? Salto hindu? Eta, zaila da, ikusten da lehenbiziko pundua lohitzun dela. 2 kilometrotan daukan herria, uarte hiri, eta oso urrunda linguistikoki, eta li Santagarazi 100 kilometron dagoena oso urbil. Horrek erran nahi du gure atlasak meheziduela teknika berri bat, nik asmatua, eta hori deitzen da datu bizualizazioa, erran nahi du. Datuak erakustia beste manera batez. Eta horrean norbaitek erraiten du, horren arabera, irudi baten baliorik handiena da, zerbait espero ez genuenenaren ikustera laguntzia. Kontuz, ez du sobera bortxatu behar diendera. Zoek, sori zoe eta ikusizazue, nik nahi dudana. Hori esaten ziruten gure maparintzaz, pixka bat. Baina, datuak ez molde bakar batez erakustia uste dut interesari den. Badu bestek, bai, bukatu da? Hori ikonografia beditu du 4.000 argazki egun batez. Gero, soinua. Untxalaz, nik nahi nuen ordu bat eman soinuaz, 5 minutu. Aritza barroak egiten dut
zerriko lana, hizkuntzari buruz, guai hasi dira, dola 10 urte, 20 urte nahi ginen egin ez ginen prest, ez ziren baldintzat, ordean, baina hemen badaude batzu, entzuten dena, jendek errandutena entzun. Ez darik bideo entzuten alden. Bideo bai? Torri zaitz. Bon, xeriturro dut. Nahikoa. Erran nahi dudana da, hor, zera, entzuten da soinua ikusten da nola kambiatzen den. Gaur ez da entzuten, baina hor entzuten da, eta uste dut hori eskolan ere eta nunai interesgarri dela, eta kalitatea ez dela hain txarra. Batzutan ez du lehiten du, kongeladorea entzuten da, baina gehienetan ondi da. Eta nik uste dut, hortan, asko badugula narrazio anitz. Bat kontatuko dautzut. Ado denbora? Bai. Hor agertzen zaiztitzu bi bersat jaun. Baionako egoitzan, harrapatu nuen un Capricornio. Ene amat eta detzen du basat jauna. Hor baduzu bat beltza eta bestia argia. Falta dena basanderea. Eta bada narrazio bat, hartzainak erraiten du, martxoa, enut ire beldur, asuriat eta salbatu ditiat, eta martxoak zeiten du, otsailari egunak hartu eta izogatzen jo hartaldea hartzainari. Hori, la vieja, leku askotan entzuten da Europa duzian. Nik berzio hori jakurri dut, dola 2005 urte, Grezian, hartzain bat eroten da mendian, eta Zeus jaunak erreten jo, behera, utzi mendia, jastoa. Eta horrean Zeus izogatzen jo hartaldea. Eta hartzain hori deitzen zen Keramboz. Eta Keramboz, hango dialektuan da, El Capricornio, bilakatzen da Capricornio. Nik nahi eta ez lotura egiten dut horrekin eta Prop eta Levi-Straussen variazio batekin. Ez da variazio linguistikoa. Guk ez baduru egiten, ez da ingo duen, zeren Barandiaran askoe eta besteat, aniz ibili dira alakoak ez dituzte bildu, eta dut suerte izan dugu letzikoaren bitartez historio aniz biltzeko. Horien, badakit hizkuntzalari utxean gelitzen direnak, ez direla bero-bero. Horien, nik uste du konkurrentzia egin behar dela, eta jo indizatu zaila da. Eta jo Adolfo erranduena gaita eta publikatzen aldela. Azkena, nik uste dut errana izan dela, Euskaltzaindia altxor baten jabea da. Federatzaile eta integratzaile izaiten alda earen inguruan dialektologiarekin. Badira anitz, dialektologo beharrit lanian nahi direna gabe, eta bana laguntzen badituru ondi. Euskaltzaindiar bere errekurso guztiak integratu nahi dituen gune honetan, earen ematzea sartzea kontuan hartzea ondi da. Harreman intelektuak lat edatzea, gaur bezala, alor berdintxoak lantzen dituzten jendeekin, Alir, Atlas Roman, Atlas Europae nola da, linguarun Europae, Alpi, hemen daro, Tezok, Galizian, Katalunian badituru lagunak antit, Banque de Données Corse. Gero, iteklariak ere, gure datuak Euskaltzaindiaren datuak erabiltzia, Euskaltzaindiak unibertsitateak lagundurik, ez dakit nola, bekak eta. Azkenik, argitarapen politika berri bat bultzatzea, eako datu ez errana izan dena. Eta uste dut lehen hasi naizela Pedro Sánchezekin, eta hoai butatzen dut santu batekin, santu eskolduna, San Frances diatxukoa erreten du. Nahi zenukuen guzia ez edinik ere, edin ahalduzuna. Eta hortan daude, mil esker Euskaltzaindiari, eakideei, Jonari Amaiari, itzultzaileei eta entzule guziei. Mil esker.